agur bero bat berriro, Euskal Telebistaren ikusentzule zareten guztioi Oriotik. 26. estropadak hemen Orion, pentsa ezazue. Leku klasikoen artean, klasikoa hauxe ba. Eta Oria ibaian erlojupeko lana, eta hemen benetan izugarrizko giroa. Zura derra du, Eta hori da, herriarentzat ere burua ustea, etorkizunerako, non egin estropada itxaso zabalean hemen, da batek badu alde ona, beste batek hemen jendea eta herriari indarra eta bizitza emateko aukera ere bai, eta... Han ere ikusi izan ditugu, kanpoan estropada, itxas estropada dotore askoak ere bai, bi estropada ere mure badira, bueno... Txandak egin behari bai... Aukera faltarik ez da, Mikel? Ez, hemen aukera faltarik ez dago. Orain, itxura, horla kategorikoa du, Ederra, plaza eta ikusten dela. Herriari ematen dio honek izugarrizko indarra. Bueno, jaun Andreo, gogora dezagun lehenik eta behingoz, orain arteko 3 jardunaldien ostean nola den sailkapena. San Miguel Igari dagokionez, lidertza Hondarribiarena da, 33 puntu eta 2 bandera, eta hauekin berdinduta Urdaibai, 33 puntu baita ere, eta 3 bigarren postu, esango dugu, Pulidorren tokian, Tur garaian gaudela eta, Ibon, gero Kaiku, 29 punturekin, eta San Juanek, Petronor bandera irabazita, 4. eta 23rekin, horrezko txandan gaur, eta hori ere, bada, sari ederra. Eta zailkapenean 5. tokian Astillero, 6. Kabo, 7. etxeko trainerua Orillo, 8. Zierbena, hemen distantzia txikia da, baita ere Zierbena eta Tiranen artekoa, Tiranek 17, lehen txandan izango da gaur, Portu eta San Pedro berdinduta ditugu, eta Zumaia 4 punturekin. Eta beti esaten dugu, usteila zein garrantzitsua den bekaldeko burruka hori argitzeko, eta ea ba. Eta oraintxe Zumaia izango da, sailkapeneko azkena lanari ekingo diona, orduzu estropada ere muer, lojupekoa, 4 luze, 3 itxasmila, 3 ziaboga, eta Sara Gandarak labetik atera berria duen albiste bat ere bai, eta benetan albistea, Donostian Kaligako estropadan, beste garaile bat izan dugulako, ezta? Getaria nagusitu da, eta ondoren, Ondarroak 2. egin du, eta Pedreña 3. izan da gaurko honetan. Hori kae bat ligari dagokionez, arratsaldeko 5etan jokatu dela, eta berriz ere gogoratu beharko dut, goizean ere kae 2 ligako estropada jokatu dela, eta Oiartzungo itsas lapurrak traineru elkarteak irabazi duela berriz ere. Hori da, ez dago gaizki, 3 puntuagarri, danak irabazi. Bueno, patroien zelkapenean, Osa, Zumaiarren patroia 3 punturekin, Endika Perezek ere 3, Kaboko Alfonso Diaz eta Portugaleteko Carpintero 2rekin, batekin David Alvarez eta Ugaitz Mendizabal. Eta Telmodeun ontziari da prestatzen, Telmodeunek Zumaiak 4 puntu bildu ditu orain artean, aurkariak 4ko koskarekin goitik, erantzunkitzun handia dute gaur Zumaiarrek, Ibon. Bai, aipatu behar nuen, Zumaiak azken 3 estropadetan, pasaden igandean erakutsi zuela, Zierbenan, burruka hortan, San Pedro eta Portugaleterekin batez ere, zar daitekela. Aste honetan, Gipuzkoako txapelketan beste treneru batekin, aritu dira, Patxi Frantzes probak egiten ari da, eta, bueno, ea zer erakusten duen erlojupekoan. Orain arte erlojupekotan sufritu egin du, Porturekin eta San Pedrorekin. Erne, astear da eta gizonezkoen estropada. Bai! Hor da, Telmodeun ontzia. Frantzesen kuadrilla. Ea ba, nola moldatzen dire. Erreferentzia asko dauzkagu, Gipuzkoako txapelketak ere ekarri zigun bat. Ibonek aipatu ditu, egindako probak eta 7. izan ziren. Hondarribiak bat eta 15 atera eta aurretik Donostiarrak, 56 segundura. Tarte handia izan zen hor. San Pedro ere bai, 5. 53ura. Baina zait plu askok, arraun elkarte askok entrenatzaileek txapelketera biltzen dutela gauza probatzeko, eta Zumaiak nabarmen. Garbi daude, hauentzat hemen ligan. Gaur debutari bat, gainera, Zumaian Telmodeunen, 3. tosta baborrean, Iñaki Errazkin, barruan da, Iñaki Larrañaga kanpoan geratu da, eta gero, aztero ikusten ari da, 5. tosta eztriborrean, Badiola eta Gorrotxategiren tosta trukaketa hori. Suave, Cristian, para! Erne San Pedro! Badoa eta! Hor da Libia trainerua. Sevillan eta gaur 8 Astileron erlojupekotan itxuro esotik gora, baina pasaden igandean Zierbenan, maila oso apalean aritu zen trainerua San Pedro. Bai jauna, ea gaur,
gaur bi aldaketa eta estriborreko bandan ikaragarrizko mutil dantza. Arostegik eginikoa. Aspaldi, itzen behar dut, Mikel egin aspaldi ikusi dudan, handiena, espaldeko ankera, 5. tostakoa, 2. tostakoa gora, ikaragarrizko dantza estriborrean, eta baborrean Aitor Altza eta Aitz Ortiz sartu ditu, Ibai González eta Carlos Miguez aterata. Bi aldaketa egin ditu, Zierbenako treneroarekin alderatuta. Eta estriborra guztiz berria. Hor, aipatuko nuke Kortagarena, veteranoa, Sortze San Juan darra, bostetik eritzen den mutila gaur estriborrankean dela. Erne, jarrilera prest, badoaz! Eta gaur, Mantzebon patroilanetan. Aurreko astean Karpintero izan zen, baina gaur, Joseba Mantzebon. Eta ez dakit, Mikel? Patxeagorari dira berriketan, iruditu ere egin zait, zalantzazkoa, irtera eta epaileak ere, alkarri imintzioka. 52 paladan, hor, zubira arte, hor non bai joango dira keixago ere bai, gizonezkoak, tren balizaparean, lehenbiziko balizaparean luzatuko dute, arraunketa. Gaur jarrileran 3 aldaketa, Jon Abascal, Jon Ander Bayon da Francisco Montes, lehorrean dira, eta arraunerako estriborrean Arkaitz Olazar, Julio González, aurrean, eta Manuel Alejandro Añuarbe, babor espaldan. Hor dira jarrilerakoak, eta irteeran tirai. Txanda honetako azken alanari ekiterako garaian. Eta badoa. Hor dira galiziarrak, David Álvarez patroilanetan, eta hemen ere aldaketa sorta handia. Jose Angel Kamadoz entrenatzaileak erabakitakoa, 6 hain zuzen. Hori da, 6 estropalari aldatu ditu, Kamadoz entrenatzaileak, eta pentsa tosta, lauk bakarrik, errepikatzen dute. Tiranen azkenek urteetan, hau ohikoa izan da, eta gaur David Álvarezekin hitz egiten hau izaten zigun. Harrituta dagoela, jendea, orain uztailerako, zeinen sasoian dago, beraiek, sasoian daudela, ondo daudela, baina urteroko egiten ari direla, eta 9. Sailkapenean tiran. Hor da tiran, Mardo kontraineruarekin, eta 9. bai, txanda honetako beste aurkariak urrutitxo daude, 17 puntu ditu tiranek, esan daiteken alabait, 2. txandarako ontzien lehian sartua dagoela. Era ba, pentsa San Juan, 4. den San Juan, 6 puntura du, tartean dira Astillero, Kaborio, Zierbena, eta guztiak. Hor dira, Zumaiarrak eta bizkor, Mikel Arostegi, San Pedroko prestatzaileak esandako ekarriko du orain pantailetara. Hasiera nahiko kaskarra egin deu, eta azkeneko kontrarelojeko Astilleroko oso ondo ibili ginen, tandatik tandak aizek eta ateatzen ditu, baina gaurko estropan behintzak gure kontra jokin izango gea, eta tanda irabazte den. Pixkat estropa txarra egin ondoren, animo pixka jetxiteia, baina hau hasi bestik ez da egin, da oso animauta, onberra. Zumaiarrek maniobra egin dute, ea nolako denbora dugun pantailan 4 eta 24koa. Pentsa, 4 eta 24. Ze txistuan, doazen treneruak, gora, agin aldera. Ura pixkanaka gora. Eta orain, oan doazen lekutik, horia ibaiaren erditik, hor nahikoa ondo bada. Hor estriborrea joan ezkero izaten dira komeriak. Erreferentziak aztertzen, San Pedro segundu bat 2 tirani, Zumaiari 3, Portugaleteri 4. San Pedro ondo irtetzen ari den trenerua da. Pasaden astean Zierbenan ez, baina bestela begira ugaiz. Konfirmatu da, Konfirmatu da. 10 segunduko zigorra izango du Portugaletek, behar baino lehenago irten delako. Eta hori ikaragarria da. Gaurko lehiari begira. Pekatu ikaragarria. Pekatu oso larri, arlokupekoan hori aradia garbia da. Bazpare epaileak ondo jetxi arte, itxaron, pentsa 10 segundu galtzeak zer suposatzen duen. Kolpe latza, zalantzari gabe. Hori da hori, hankasartzea. 4 eta 21 San Pedroren denbora. Eta San Pedro momentuz lehen txanda honetan nagusi da. 2 segundu 3 ere bai tirani tarteka, Zumaiari ere bai, 2 ontzi bat, Portugaleteri 6. Begira. Hemen Portugalete. Hobe mutila hauei, zigorraren berri ez ematea. Ez, asko zego bea. Ez ematea, horrentxe, hortzik aparean. Argi,
lehen emakumeek areago, urrunago zuten, ziago amarrota parean, gizonezkoek horzeka parean emango dute. Eta hemen oso garrantzitsua, zabalez irtetzea, hor leku gutxi dago eta ondo gutxi dagoelako. Ondo trabestuta zar dezatela. Patroiek treneru. Begira, hor bat ondorik ez dago. Hori leharra da. Hor orain metro terdik ondo ez da egongo. 28. Urruti eta gainetik zigorra, Ibon. Bai, eta zigorra alde batera hotzuta. San Pedro porturi 7 segundo, Hemen dugu irtera. Bai. Hor, begira, no? Epailea. Bai. Utzi eta bai. Nik garbi ikusten dut. Eskerraldean epailearen bandera. Eta erlojua bera ere, bai. Bueno, hor da ba. Segundu laurden bat irabazi nahi eta azkenean 10 galera zigorra. Hauek, honetik zerbait badute badegu zer, ikasi egiten dela. Baina, gogorra, presio gogorra. Zaplastekoekin ikasten dela, baina hau handia da, Bildurtzekoa, handia. 4:26 Tirane. San Pedro, jonda, Datuak hor daude. San Pedro 4:21, Zumaia 4:24, Tiranek 4:26. Ematen du Tiranek hor lehen luzearen bukaera hortan ez du lasmatu, Galdu egin duela, bai. Hor ere hemendik nahiko ikusten dugu, baina hor oraindik, metro terdi, 2 metroko sakonera duten itsasondoak badira. Hor daba Portugalete, hortxe kokaturik txanda honetan jarritako kamaratxoa. Eta lanak. Eta Aserre daude hemen, edo Aserre edo Etxita, Joseba Gandoi, Arratsaldeon. Bai, Arratsaldeon, bai. Zer gertatu da hor? Lehenago utzi estatza, 10 segundoko zigorra? Bai, hori ematen du, 10 segundoko zigorra eman digute, segundu edo zentesima bat usteagatik lehenago estatza, eta bueno, ja ez dugu esango, ja 10 segundurekin ja pizka bat, dago, ja sentenziatuta, ja gure gata, eta bueno. Bai, hori esan behar dizun oso zail dagoela, segundu batzuk irabazi nahi, eta azkenean kendu egin dizkizuete, eta gainera, begira, ziabogan ere demorarik, ez duz oso demora hona markatu. Ja, hori da, baina, bueno, zer egin behar dugu, segitu behar dugu, buru gogor, beti bezala, eta lan egiten, eta, bueno, jarraituko dugu. Azken tokiari izkin egiteko. Bai, hori da gure helburua da bi atxetik ustea, eta, bueno, eta aurrera pauso bat ematea gure besteekin alderatuta, baina, bueno, ez bada, bueno, gu pozik gaude, lan mutiak oso lan ona egiten ari daude, baina gaur, 10 segundo horiek, asko galduko dugu, eta orduan azken postua izango da gurea. Sorterik onena. Eskerrik asko. Ea ba, hemen datoz Zumaiarrak. Bigarren luzea bukatzen, errematatu nahian, hemen datoz Gogor. Eta, ea ba, lan erditan, gauzak momentuz, Zumaiarrentzat nahiko modu txukunean doaz, baina erdia egin dute. Beste erdia falta da. Hortxe, maniobra. Telmo deunontzeko gizonentzat. 9:45. Erdia egin dute. Ea ba, nola moldatzen dire. Momentuz erreferentzi denak San Pedroren aldekoa dira. Tirani 3, Zumaiari 4, Portugaleteri 7. Referentziak mantentzen ari dira San Pedrotarren alde. Eta momentuz behintzat lan ona egiten ari dira. Arostegi eta bere gizonak. Hemen datoz gainera, maniobra egitera. Eta Zumaiarrentzat ere, beste estropada batzuk gaino, itxura hobeagoa hartu du gaurko honek. Oso ondo Zumaiarrak kategorian eta horre, garbi ikusi da hemengo barruko ziaboa honetan korrontean nola tira dien. Hemen zabaltxago sartu beharko dute. 9:41, 4 bizkorrago. Erreferentziak hor daude. Horrek esan nahi du, Zumaia ere, ari dela, ibiltzen ari dela, eta bigarren luzean, oso ondo etorri dela.
Zumaiarrei buruz esan beharko dugu Patxi Frantzesek bere etxea bezain ondo ezagutzen duela estropada eremu hau. Eta aholku zehatzekin irtengo zirela mutilak eta batipat Unai Osa patroia, Ibon. Pentsa, Patxi Frantzesek Orion, 15 bat urte egin zituen, aurrena arraunean, gero entrenatzaile oso ondo ezagutzen du, eta aholku zehatzak. Eta hau ere askotan esan dugu, eta berriro esango dut, Patxi Frantzesen traineruek normalean, ez pixka bat aztertuta bere ibilbidea, udarak aurrera egin ala, irabazi egiten dut. Hemen dator Portugalete, eta esan dezagun urrutiari dela geratzen. GPS-a markatzen diguna da, San Pedro tira, baino 3 azkarrago datorrela, Zumaia 5 eta Portu 9. Hemen lan erdit. Argiziaboga! Baina, estriborretik! Akabo! Bueno, behin pekatuak egiten azita, hobe egun bakar batean egitea denak. Eta begira, hemen korronteak asko tiratzen du, eta bazpare... Zia eta segi, ez gelditu, gainetik geldirik. Bai, eta atzeti datorrenari, ea. Ez denbora badau, baina... Berriro! Ia moteleak. Baina! Berriro! Baina tirani egingo dion bazunek. Kalte orain, hanka egin behar dute horti bizkor. Hau galera hau. Hau galera hau. Hemen gero aztertuko dugu, korronteak asko tiratzen baitu. Eta bazpare, traineru erdi bat pasata sartzea komeni da. Eta ze kezka izango duen David Alvarezek, ikusten ari dena ikusita, esango dien mutila izegi eta ea. Bueno, Portugaleterentzat 10 eta 34 denbora. Eta orain begira, orain Portugaletek ere, orain arraunekin lanak. Arrauna puskatzez badituzte orain. Begira, segurutik Galiziarra. Hori da. Zer egin duen David Alvarezek, eta 58. Broma gutxi esan du Davidek guazen segurutik jotzera. Bueno, denborak, 9 eta 51 San Pedro lan erditan. Zumaiak 9 eta 55, Tiranek 9 eta 58 Portugaletek 10 eta 34. Esan beharko dugu, 2 aldiz utzi dutela Buia, baliza, istriburretik. Beinez, 2 aldiz, 2 saiakeretan. Ia metro erdi bateko diferentziarekin. Nik uste dut, aurrekoak sartu egin du, ez zuen sartu behar, baina Mantzebon berak oso justu sartu duela trainerua. Zer pentsatuko ote du, orain estropada jarraitzen ari den entrenatzaileak Angel Gomezek. Normalean bera aritzen baita postu hortan. Hori da. Gaur Angel Gomez espalda estriborrean da, normalean aurreko aritzen da, eta orain honek, nik uste dut, dagoeneko estropada bota eta biharkoari helduko diola, eta normal nahi aportu ikusten dugun, erritmo altxata joango dira bet. Hanka altxatuta eta lasaiago. Eta Portugaleteren atzetik, hortxe ikusten ari garen trainerua tiran, eta hemen Suso Nuñezekin nago. Buenas tardes. Buenas tardes. Bueno, supongo que Dani, viéndolo visto delante con Portugalete, se habrá sorprendido bastante lo que hemos visto ahí. David, más bien, ¿qué querrás decir? Supongo, es un accidente, suele pasar de vez en cuando, hoy en contra de la corriente se ajusta mucho en las tiabogas y bueno, han tenido la mala suerte Portu de esta maniobra y bueno, al final no ha estorbado y seguimos con la regata. Tirán en esta primera tanda, pero mejor colocado respecto a puntos, a punto de dar el salto a esa segunda tanda. Está muy apretada esta clasificación general. Sí, yo pienso que la parte media va a estar muy apretada, ¿no? Lo que pasa es que bueno, hoy nos toca a nosotros, este fin de semana se nos presenta duro porque ha sido una semana pues, con gente lesionada, tocada. Aprovechamos también para mandarle un saludo a Pachi y Ánimo, que bueno, parece ser que lo vamos a perder para toda la temporada ya. Y bueno, el objetivo este fin de semana es un poco salir vivos, ¿no? Pues suerte y que así sea. Venga, gracias. Begira, orain Portu zabaldu egin beharko luke hor. Nabarmen estropada bota dute. Estropada bota edo ritmo altxa dute. Joan adi estriborrera. Utzi besteari bere lan egiten. Tirani ikeragarrizko kalte egin dio Portugaletek. Ikeragarrizko kalte egin dio. Portugaletek tirani. Haze eguna, Portugaleterena, Era bat alrebesa. Era bat alrebesa. 14 eta 32. Hor nabarmen ikusi da, tirango traineruak, azkarrago dator, Portugaletek, erritmoa jetxi duelako, estriborrera joan ez delako, eta David Alvarezek, baborrera joan berri izan du. Hor da iruditan, GPS-aren bidez markatzen dugu hor norabidea,
Eta benetan oker hor jarrilera ontzikoak orain bai, epailea hurbildu, baina orain bai, baina kalte eginda da, kaltetxoa edo kaltea. Bueno, momentuz denborarik onena, San Pedro ari da markatzen, Tiran 8-ra, Zumaia 9-ra, eta Portugalete minutu bat eta 10-era. Hor irudia. Beste, entrenamentuko erritmoan doaz, orain indarrak gordetzen. Hori da, badakite. Bueno, zereginik ez dagoatela gaurko honetan, eta biharko estropadari begira, erabaki du mutilak eta pixka gordetzea. Baina hor, batez ere azkeneko pekatu ikeragarria iruditzen zaite. Norbera gaizki egitea, beno, baina ja beste kaltea egitea, eta Tiranek, nik uste dut hor, kalte nabarmena jaso duela, izan duela. Bueno, Zumaia eta Tiranen artean diferentzia oso txikia da, baina hemen San Pedro ari da gaur estropada egiten, eta Arostegik esan du, gaizki jardun da orain gora begira saiatu beharra dago, eta bueno, 14 eta 22, San Pedroren erreferentzia hirugarren ziagoan, Zumaiak 14 eta 51, eta Zumaiaren denboratan dator Tiran. Lau estropadetatik San Pedrok, hiru erlujepekoak, oso balekoak egin ditu, Sevillan bigarren ziagoan pekatu egin zuen, eta gero itsasoan, igandean, larumatetik iganderakoan, lehenbizikoan, horri igandean, errendimendu asko jetzi zen orduan, San Pedrorekin nik uste dut, maila erakutsi du, igandean izan duen arazo bakarra. Ea bihar nola funtzionatzen duen. 14 eta 52 Tiranek, Zumaiak baino bat gehiago. Eta batek igual ez du ondo hartuko hau, baina esango nuke Tiranek segundu bat baino gehiago galdu dituela. Portugaletek horre egindako traba horren eraginez, Ibon. Hori da garbi ikusi da. Baina kirola da, demoraldi bukaeran zaku batean sartzen da. Dena den, Tiran, Zumaiarekin ere, arrokeriari gabe, ibiliko litzateke. Gaur Zumaia ere, Portugaletek pekatu egin aurreko, 10 minutu horitan denbora hobea zekarren, Zumaiak, eta... Bai, lehenengo luzean, San Pedro 4 eta 21, Zumaia 4 eta 24, gero Tiranen 4 eta 6, Portu 28. Hor zegoen Zumaia bigarren. Eta gero lan erditan ere, hor izan da bigarren. San Pedro 9 eta 51, Zumaiak 55, Tiranek 58. Zumaiarentzat, aurkari bat atzean ustea, Portugalete kasu honetan, izan ere Angel Etxanez, arratsaldeon, ikusi dugun estropezu da, ez du egunero ikusten, Bai, pena izan da, aurrekalaiak ez zaitzia hori, baina, gertatzen dian gauza dira, pena, baina, zein dugu. Estropadari dagokionez, nola ikusten ari zara mutiak? Nik uste oso estropa honetan nahi gala, ikusi da aurretik ginean, 4 segundo Portukin, Tiranei gerra ematen nahi ga, eta lortzen duen gaur 2 punto izan lehizke, eta artean sartuko bagen duke, eta oso ondo. Eta azken aurreko eta azken hirugarrena rapatu ez da, nola bai? Bai, okerturatu behintzat, hori da azkenian guk ez dago beste helburu ikan. Eta gaur mutilu batek aurreneko estropa du, nik uste aipatu beharreko dela, ia zarraunien hasi. Eta azeten aurreneko estropa Iñaki Errazkinek eta horre bada guretzako jende honekin estropa hau egitea. Sorterik onena, eskerrik asko. Bai, eskerrik asko. Hor da Zumaiarrak orantxe, Zubiazpiti pasa eta azken txampan laizter. Plazaurrean hemen hori jo bukatuko dute lana. Garrantzitsua izango litzateke Zumaiarrentzat, gaur Porturi, 2 puntu errekuperatzea, pentsa. 3 estropadetan atzetik etorrita, 52 palantatoz, Baina Tiranek aurre hartu dio Zumaiari, Tirane orain azken duzean, Zumaia baino 2 segundu bizkorrago dator, Ibon. Nola ote dago, pinganelioa, patxi frantzez pixka bat ezagututa. Isildu ere ari gabe, hariko zai, patroiak. Minutua darama, Telmodunak 50 palati gora. Hor dira, Zumaiarrak, bai Telmodeun, 20-0 bederatzi. Horra, Zumaiarren demora. Erreferentzi danak San Pedroren alde. San Pedro Tirani 7, Zumaiari 10, Porturi minutu terdi. Gehi 10 segunduko zigorra ere bai, Portu. San Pedroren inguruan esan dugu, gaur zenbat aldaketa egin dituen Mikel Arostegik, eta gaurko ametxat asmatu du. Estribor guztia dantzan jarri hankaz gora, eta asmatu du. Aitz Ortiz, Carvalho da, ia zorion aritutakoa, errota aiarra, Arostegi bera kontrankean. Josi bukatuko dute gaur. Presidentea eta ordezkariak ere
Hortxe ari dira, Urbidetik jarraitzen, 20 jetxi behar dela dio Oiarbidek. Nahiko lan. Hortxe dira ba, 20-0-0. Zumaiari irutraineru, 9 segundo. Eta Tiran orain bai, orain ari da bere indar hori erakusten. Horrelako estropadetan indarra beste batzuta baino gehiago azaltzen baita, Ibon. Hori da, erlojupekoan, hemen askotan esatungo, tira beste lanik ez, begira, David Alvarez ere, makur eginda, orain bai, San Pedro hori berari ere, denbora errekuperatzen hori. 20-0-0, 20-18, San Pedro tarrentzat jarri duten erreferentzia, Zumaiak 20-0 bederatzi, 78, bederatzi segundu luze, San Pedro Zumaiari, eta begira ze diferentzia, San Pedro eta Tiranen artean 7-8, baina hor beste burruka, Zumaia eta Tiranen artean dago, eta hori uste dute Galiziarren alde joango den. Hala, ematen du. Eta orain gizonezkoak, lehen emakumezkoak egiten ari ziren egin duten, maniobra errepikatzen ari dira. Onuntzakoan estriborretik eta zubitik pasatzeko baborrera jotzen dute. Eta hemen Portugalete. Hauek triste berriz, Miguel. Isilik. Autobusen sartu eta etxe, bihar beste egun bat izango da. Haze muturra gaur Portugaleterako bidean. Ikas egin behar da horrelakoetan. Hiru egin ditu gaur, Joseba Mantzego honek edo Portugaletek bat, irteran, gero ziagogan, eta gero, ritmo altxa dutenean, estriborrera joan ez izana. Eta hemen dator Tira. Tira nazken txampa, 1 metro pasatxo. Dena eskatzen David Alvarez. Zumaiak 20-0 bederatzi egin du, San Pedro 20-0-0. San Pedrorena ez dute. Hor tartean geratuko dira. Han bederatzi segundu zituen galduak San Pedrorekin Tiranek. Zertxo baita errekuperatu egin dio. 20-0-6. Azken luze hona Tiranek. Bai, ona. Azken luze oso hona egin du. 0-6 Galiziarren denbora. Eta Portugalete falta zaigu. Portugaletek minutu terdiko atzerapena, bat eta 24koa izan du, eta hori bat eta 50 gora izango da, seguru bukaeran. 20-0-0, 20-18 San Pedro, Tiranek 20-06 berrogei, Zumaiak 20-0 bederatzi 78, eta hor Portugaletekoen jarrilera, 21 eta 42. Ez da giro izango, aste osoa pasa, estropada prestatzen, eta horrelakoak gertatu egiten dira, eta minutu bat, eta 42 gehi 10. Hauek orain jarri behar dute, biharko estropaden lehen balen, errekuperatu, orain isilik-isilikua egun, dutxatu, eta pixka bat aztertu, eta bihar hankatera egin behar da berriro. Oiarbide jauna daukat hemen aldamenean, San Pedro zoriona. Eskarrik asko. Mikel Arosteirekin hitz egin dut estropadazio aurretik, hasiera txarra demoraldiari, gauzak hobetzeko gogoa zegoela, eta begira, gaurkoan nahiko ondo ez da. Bai, gara oso ondo ibiligea. Lehengo igandian suerte txarra, suertea. Lesioak izan duzian, bi mutil lesionatu zian bale miziko ziabogan eta bestia biharrenean, eta oso zen gafez lo ofizio esaten dara. Pasatu zan, eta gar esaten genuen, estropa honen behar dugu, eta buru altxa eta segi, eta ondo ata zaigu. Ondo atea da, eta txarto gaur Portugalete, ze ikusi dugu. Salidan 10 segundu eman dizkideate, eta gero ziagogan induna. Oire tokatzen da eta tokatu zaio. Halako egunak lehen bailen astu behar dira. Bai, aldan azkarrena. Gar bukatu da eta biharko eguna pentsatu behar da azkar. Zeuek ere, biharko egunean pentsatuz. Bai, jazta, garkoa bukatu dugu, bihar abertze egiten dugun. Beno, ikus dezagun, ze gertatzen den gaurko estropadan. Eskerrik asko, zoriona. Zuri, agur. Oiarbide jaunaren azalpenak, 20-0-0 20-18, erreferentzia hor utzi du San Pedro, atzetik Tiran, Zumaia eta Portugalete, hau da gaurko gizonezkoen lehiak lehen txandan ekarri diguna, bere ala hemen Orion, Orio kanpina bandera da jokoan, Orioko 26. estropadak eta 2. txandan, lehenbizi Zierbena izango dugu lanean, gero etxeko trainerua Orio, jarraian Kabo eta azkenik Astillero. Gero gogoratu Orezko txandan, San Juan, Kaiku, Urdaibai eta Hondarribia. Orain iragarkiak.
Arratsaldeon berriro Euskal Telebistaren ikusentzule zareten guztioi. Hori joan gara Jaun Andreok, gizonezkoen lehen txandan San Pedrok markatu du denborarik onena, 20-0-28, eta orain Orio kanpina banderaren bila, bigarren txanda honetan, Zierbena lehenengoz, eta gero minutu bateko tartearekin, hori jo, Kabo eta Astillero izango dira lanean, eta aipa dezagun momentuz, erreferentzi bat badugula, baina logika betetzen bada, txanda honetan, gutxienez bizpairu ontzieko betu beharko luketela hori, lehen ere esan dugu, baina berandu heldu baldin bazarete, gaur itxas gora, ia bederatzitan da, eta poliki-poliki gora doa, ur gehiago lanean, eta errestasun gehiago behar bada, eta haizeak teorian behintzat pixkat behera indarko luke. Korrontea ere indarra galtzen, segurazki. Hori da. Baldintzak hobetzera. Hobetzera, bai orain eta gehiago oraindik gero horrezko txandan, Ibon. Eta halakoetan, erreferentzia zuzena, txanda izaten da, eta treneriuentzat garrantzitsuena, txandan ahalik eta ondoen lehiatu, eta txandak ide irabazi, ez dago besterik. 11,1 bataz bestekoa, lehen txandan, hori da, haizeak markatutakoa, eta 20 segundu barru, Jaun Andreok, lanean ditugu Zierbenako mutilak. Jimeno prest, ez da txartuta. Garaiz, utziko aldute, bestela zigorra Portugaleterenarekin. Badoa. Bai. Onrau, naita. Horrelakoak pingaililo bidez eta askotan esan egiten dira, aizue, Portugaleteri, 10 segundu eman zizkiek, epailek, eta Bazpare itxaro, gaurko gortzaudek eta. Hori da, Bazpare, ez dago bromarik, ez da bromarik, Begira, hor, zubi gaineko banderak oraindik aiziak tira egiten du, nabarmen, Honek gaina patroiak entrenatzailea bertan zuen, kontrankean. Hori da, Zunzunegi, begira, non dagoen Zunzunegi. Eta bost aldaketa Zierbenak. Bost aldaketu, gaur lanerako estriborrean David Pérez eta Ignacio Fernández, eta baborrean Josu Elizondo, Álvaro Gallego eta Alberto Vidal. Eta hauek, gaurkoa eta biharkoa bai, baina azte azkeneko Bizkaiko txapelketa ere oso begiz jota. Kupoa kontuan hartu gabe eta treneru eraberritu bat, Ezea gutur ez dugu egingo, Zierbenako azte azkeneko. Erne hori jorekin, badoa, hor dira San Nikolas ontzikoa, horru bizian zale guztiak edo. Etxeko trainerua bultzatuz, animatuz. Hor dira ba, hori jotarrak. Eman eta xingola bentzarekin gau. Hori da, Asier Arrillaga, lan istripu bat medio, egun nahi arrabera, baina hori osale purrukatua eta Orion asko ibiltzen zen mutil gaztea. 25 urtekoa? Hori da, eta haren omenez, tartean ezagunak ere bai, kuadrilan eta esan dezagun, Orion gaur, pasaden igandeko taldearekin alderatuta, 3 aldaketa, Aritz Lizarralde Altxerri, aurrekalari, Ogi Raizpurua, eta Josu Indo, baborrean. Indo berriro horanketik. Hori da, azte azkenean, Gipuzkoako txapelketa txukunetik orakoa eginda, Hondarribiaren gandik oso hurbil, estropada ona eginda, eta horrek indarrak eman dizkie hori otarrei. Ea etxean zer erakusten dute. Kabo lanera, orain! Gogor, Galiziarra. Begira, Zailkapenan beti gora egin dute, 6garren dira, Astillerok puntu bat gehiago. Nik uste dut orain arteko estropadari kaskarrena, Sevillakoa egin zutela, gero Astilleron eta Zierbenan, pasaren asteburuan, azken urtetako maila erakutsi zuten, eta, gaur ere Gustavo 6 aldaketa egin ditu. Tartean, Zerradilla, orranketik eta kontranketik eta normalean beti joten den gizona, gaur lehorrean da, eta lanerako estriborrean Ramon Blanco, Mario Ebrion eta Daniel Torrado, aurreko aldaketa gaur, Sergio Gartzia, eta baborrean Diego Suárez, eta Luis Manuel González, hanketik. Erronkeko pare berria. Eta irteeran, Astillero. Demoraldia hasiera bikaina egiten ari den Arraun elkartea. Eta bien bitartean iruditan Zierbena ikusi dugu. Badoaz, poliki. Balizaren bila. Ekin dio ba. Gaurkoari Astillero. Eta honek ere epaileak bandera ondo jetxita askatu duztatxa. Iban Gomezek. Iban Gomez da gaur patroi lanetan. Eta Dani Perezek ere egin ditu ba.
aldaketa eder batzuk. Bost guztira, Ibon? Hori da, bost aldaketa. Estrigorrean bi, Daniel González zanketik, eta Victor Manuel Fernández veteranoa hirugarren tostan, aurrekalari aldaketa. Carlos Iriondo gaur, horrek ikusten dugu, zintarekin. Hau Sevillan aurrekalari hau joan zen, horra arazo izan zutenean, bigarren ziabogan eta baborrean, David Pérez espaldan, eta Raúl García hanketik. Eta ikusten ari garen Astilero, Mikel, entrenatzailea Dani Pérez, patroiak ere, txandatu zari da. Castanedo eta Iban Gomez. Erlojupeko lanerako, bi aukera eman dizkio gazteari, arrobiko mutila da, eta hori ere landu egin behar baita, horrelako arraun elkarteetan. Erreferentziak, hori joren aldekoa dira. Astillero hori bi, Kabo eta Zierbenari 3. Eta referentzi, Astillero hori 2 segundo, Kabo hori 4, eta barra abantaila dira. Bada zerbait. Ea estropa daurretik Aizperrok esandakoa. Berarekin hitz egin du Zaraganda. Erlojupekoa da etxian, motibatuta gaude, ez dakit, Gipuzkoako txapelketan estropa hona bota genuen. Motibatuta gaude, baina, urduritasun puntu batekin, ez? Normalan bezala hemen etxian estropa hona nire dugu, jendean aurrian, eta motibatuta, gaur estropa txukun batein, eta igandean, sartzegan berriz horrezko txandatan, gure helburu hori da. 4 eta 28. Hor San Pedrok 4 eta 21 markatu du. Baina normalean, San Pedro korronte gehiago izan du. Hori da. Ea hori. Betikoa, Mikel. Joan da etorri. Joan da etorria. Hori. Hala da. Gure ikuslek izango dute. Astuna gehala. Kontu berarekin, baina ala baita. Ala baita. Ez dela hankazartzeko arrisku ikaragarria dago. Hor orain Kabok bentaja bat badu. Hori horren atzetik doa. Eta irekoitzek badarki ederki. Nondi joan. Hauek neurtuta daukate. Metro guztiak. Erne, Kabo hori 10 segundoko zigorra. Arrazoi beraren gatik. 10 segundokoa. Kabo hori. Zorrotz. Zorrotz epaileak. Epaimaiti. Bai. Hori jok 4 eta 24. Kabok, 10 segundo. Ala jaina. Horio dagoeneko zuzenduta, hor ez du atera eta ere treneruak, hortzik gaineko lehar horretara estriborrera joaten da, dagoeneko zuzenduta treneruak. Ea, Kaborena errepikapena. Beste abezain nabarmena ez da izan, baina epaileak jetxi aurretik, lehenago uzten du. Eta erlojua ere, bai. Zeroan jarri aurretik, bai. Bestea nabarmenagoa izan da, Portugaleterena, baina hemen ere... Erlojuarekin dago referentzia. Erlojua zeroan jarri aurretik, dagoeneko patroiak eskatxan nabarmen, azke zeukan. Biak, erreferentzia biak. Bandera... Epailearen bandera... Eta krono. Hori da. Lau... Ea ba... Eta 31. Bigarren txandako treneruak, lehenbiziko txandakoak, baina denbora makalagoak egiten ari dira. Eta iruditzen zait hemen barruan hobeagoak egingo dituztera. Bai. Begira, hemen pare-parean daukagun bandera hau ere, geratuta eta lehen atera direnean aizetxoa bazebilen. Horio eta Astilleroren artean tartea txikia da. Zierbena ere bai, 2 segundotan dira. Horio, Astillero eta Zierbena. Kabo, berez, estropada kaskarrago egiten eta gainera gero... 10 segundoko zigorra izango. San Pedrok gaur Kabo edo tartean sartuko balu, egingo luke, arrantza bikaina gaur. Ez da urruti biliko, Ibon. Hemen Astilleroan. Horiok 4 eta 24. Iban Gomez Oiuka patroia 4 eta 25. Beraz, esan dugu, txandako jabea, etxeko traineroa dela hori jo. Begira Astillero, nola ateratzen den traineru hori, Ziaboga ona emanagatik, hanik keragarri gainera ateratzen da. Eta maniobra ostean, 2 segundu hori jo Astillero hori, Zierbenari 3, Kabo hori 8. Bai, Kabo, 10 segundua galde batera utzita. Nabarmen estropada kaskarra egiten. Eta gero Astillero, baieztatzen ari dena da, Sevillako ura etzela kasualitate izan. Hau dagoeneko 4. estropada, denok harrituta geratu ginen, gero nire bai. Zailkapena 5 dago. 22 puntu ditu, San Juanek 23.
Pentsa? Lita Places, Cabo, buenas tardes otra vez. Hola, buenas tardes. 10 segundos otra vez. Los jueces hoy están muy estrictos, aunque las leyes y las normas están para cumplirlas, ¿no? Efectivamente, las leyes están ahí, son para todos. Pero bueno, va a ser un tanto difícil ya remontar esos 10 segundos de salida. A ver, lo que podemos hacer de aquí al final de regata. Al margen de esos 10 segundos, es cierto que si miramos a los tiempos, Cabo no está marcando muy buenas referencias. Ya, estaba un poquito por atrás, pero bueno, Cabo en general tiene muy buen final y a ver, pero bueno, ya con esa penalización lo mejor posible, nada más. Y pensando en mañana ya, ¿verdad? Efectivamente. Mucha suerte. Hasta luego. Bueno, patxeda ederrakin hartu du albiste txarra, Kaboko ordezkariak, Plazez Andereak. Eta astillero Orioren denborarekin konparaketa egiten badugu, hortxe, Bai. Hortxe, segundu batean Orioren alde, baina hortxe ditugu bi referentzi hori. Oriok irtera bildurgarria egin du, Zierbenari, 3-4 segundu aurretik ere bai, ibili da, astillerorekin ere bai, baina orain, azkeneko minututan, bigarren dutzunetan, Zierbenak eta astillerok Oriori denbora jandie. Argi barruko ziago honetan. Erne, hemen da eta Zierbena. Argi begira heladio zai, eta berandu, hori da, ia pasata gero. Segurutik jodu, bai. Hori da. 9:48. Abante orain. San Pedrok baino 3 bizkorrago. 9:48 Zierbenak. Eta hori jo, traineru bat askarrago dator. Eta astillero, Zierbena baino 2 askarrago. Eta pentsa, Zierbenak, San Pedrorekin 7 segundu zituen galduak, lehenbiziko ziabogan. Orain, 3. Eskarrago horrek esan nahi du, 10 segundu etorre direla. Aizea bera eta korrontea bera. Eta ondo gehiago. Txas ondo gehiago. Hori jo badato. Hemen da hori jo. Astillero eta Orio parekaturik estropada puntu hontan hori adierazten digu orain GPS-ak. Maniobra ondo egitea, esan beharrik ez dago, zein garrantzitsua izango. Dagoeneko prestatu da, Galtxerri. Abek ere, nahikoa pasata, aitzekiari gabekoa. Garbia, ederra. Abante. 9:45 orain arteko denborarik onena hori jotarrena. Etxean, zaleen aurrea. Bueno, eusten ari zaio, Zierbenaren bultzadari hori eusten ari zaio. Kabo izango da urrengoa. 10 segunduko zigorrarekin ditugu galiziarrak. Eta astillero eta Orio dira. Txandako indartsuenak. Hori joke lan ona egin du. Lehen erdi horretan astillero ere ongi ari da. Zierbena 4 segundu 3 laura. Kaboa 10-11. Eta orain, GPS-a kontuan hartu ezkeo, ziaboga honetan, Kabo San Pedroren atzetik. Izango litzateke, zigorra kontutan hartu gabe, Bai. Hemen dira ba. Alfonso Díaz eta bere mutila. Esperientzia uniko patroia, Alfonso Díaz. Baina begira, zer gertatu zaien irteera. 10 segunduko zigorra dute jauraten. Haure pasata, begira, trabez egin da sartu du, ona. Orain baborrak abante egin, eta itzikiari gabekoa. 9:47. Tiranek 9:48 markatu du. San Pedro eta Zumaiarentzat, Erne, oso albiste ona. Galiziako 2 ontziak atzetik ditu eta lan erditan Zumaiak. Kabo gainera 10 segunduko zigorra du, beraz, normalian asko errekuperatzen espadu hori. Azkenean, Portugaleteren kaltetan dena. Dena Portugaleteren kaltetan dena. Eta gu San Pedrorekin ari gara, baina Zumaiarentzat ere beste horren beste. Horregatik ba. Osartu ezkero. Horregatik ba. Eta badator astillero. Irailean eta orduan izaten da puntu hau errekuperatu bagenu eta ura galdu ez bagenu eta alakoak. Astillero, Hori horren denboraren gainean haze balantza egin dutena. Oso zabaletik. 9:48. Zabaletik eta gero Iriondo aurrekoak arrauntxikia sartu denean, baborrak ez dira adibili eta treneruak balantza egin du. Balan erditan Zierbena eta astillero parekaturik eta Kabo atzetik. Maniobra ostean, begira Orioren errenta. Zierbenari 4, astillerori 5, Kabori 13.
Astilerok barruko ziaboga honetan ez du bat ere asmatu, ez da bat ere gainera. Sara Cobo, Astilleroko ordezkariarekin nago hemen. Buenas tardes, Sara. Hola, Sara, buenas tardes. ¿Está sorprendiendo en Astillero este comienzo de temporada? Lo estáis haciendo muy bien. La verdad que la pretemporada había sido buena, el batel ha estado muy bien, la trenería, las dos trenerías han andado bastante bien, terceras y cuartas en el Campeonato de España y bueno, la verdad que el tercer puesto de Sevilla sorprendió, pero bueno, veo que vamos cogiendo nuestro puesto a mitad de tabla y todo lo que sea bueno está perfecto. Club en el que también hemos visto bastantes cambios a nivel organizativo, ¿no? Sí, la verdad que los cambios aparentemente van a mejor y todo lo que sea bien del club y por los remeros, bien sea. ¿Cómo estás viendo ya a los chicos? Hombre, regata dura, ría, bastante calor, pero bueno, les veo que a tiempos no iban nada mal, a tiempo igual con Ciervana y abrir espacio, todo lo que sea. Mucha suerte, es que ricasco. Muchas gracias, Sara. Hori jo tarte ederraren jabe da, txanda honetan. Bigarren posturako dugu burrukamen, Zierbena eta Astilleroren artean, eta Kabo amabira. Horain beste segundo bat hori hori Zalkapenean ustekabeko horren bat izango dugu gaur, Egon. Patipat behekaldean ematen du dantza izango dugula, eta Portugaleterentzat gaur egun benetan gogorra izango dela. 14 eta 30 Zierbena, azken maniobra. San Pedro Korra 14 eta 32 markatu du, ea gero. Bai, eta giroa kostatzen bezala ematen du, hemen uoden tokian, orain mugitzen dira hor, banderatxoak eta zerbait. Anemometroaren datu ere hor duzu, ikusten zuen pantailan, 6. Aurreko txandan bataz bestekoa, 11koa izan. Begira nondi doazen, Gora doazen treneroak erditik, eta dagoeneko buelta hartu duen Zierbenak, ura ere erdira begira. Han, hortzik apare hortan, ondo gutxi dagoela. Hor da, hori jo. Momentuz estropa da oso serio egiten, nire iritziz horio. Segunduari josiz. 14:32, hain zuzen San Pedrok han markaturiko denbora. Zierbenari beste segundo bat, atera dio, hirugarren luzean. Eta begira horiok, hor buelta eman, eta segituan, hor lehar gainera esgoteko, hor 2 metroko ondoa dago, hori segizteko erdira, urbila, hori da, lehen balin etorri. Korrontea ere ura galtzen ari da, barkatu indarra galtzen ari da, hor du mono, iruditzen zait orain erdi samarretik etorriko direla. Hori eta Zierbenaren artean lauko diferentzia, Astillero 6-6, atzerapena hor dago, eta Kabok 13. Horein galtzen, Astillero, Bai, nabarmen. Gainera goibili da, Zierbena berriz, uzten. Cabo da Cruz. Gogoratu, hor ikusten duzuen kronoa, gehi 10 segundu. Lehenengo txandan Portugaletek izan du zigorra, ez tatxa behar baino lehenago usteagatik, irteeran, eta Kabo gero, beste horren beste egin. Malau eta 46. Zigorra, zigor. Eta Kabok sailkapenean ere gaur atzera egingo du, Ez dabil. Hori horentzat ona, Zierbena tiranentzat. Eta gauza dauden bezala, Zumaiarentzat ere gaurko eguna, itxura honekoa izan daiteke. Hori da, orain Zierbenak segundo bat errekuperatu di hori. Ea Astillero. Amalau eta 32, Horiok eta San Pedro markaturiko datua. Azken Ziaboga. Hor, goiko Ziaboga horretan, hor korronteak tira ingo di eta estu sartu behar dut. Astillerok 14 eta 39. Eta hor aurrekoak heldu. Zueran gehiago. Eta maniobra ostean, Horiok Zierbenari 3, Astillero hori 6, Kabori 13. Ematen du, bigarren txanda honetako postuak finkatuta ditugula. Ibon. Bai, hala ematen du, Horio eta Zierbena artean, treneru bat, bai, ea oan bukaeran, Zierbena galtzako du, ea Horio.
orain irakoitzek beste abantaila bat ere badu. Berak badaki nondi joan, baina Zierbenari segi, eta gehienez, Zierbena bezen gaizke etorriko da. Laurak ere, nahiko ibilbide antzeko egin dut. Begira lau treneroak, bat biluta lau. José Luis Herrerías, Zierbenako presidenta daukat hemen. Buenas tardes. Buenas tardes. ¿Cómo acabasteis el domingo pasado a nivel organizativo? Bien, yo creo que bueno, que conseguimos sacar la regata adelante. Creo que fue una regata que fue muy equitativa para todos los clubes. Creo que no hubo ventajas por ninguna calles y al final creo que, bueno, muy satisfecho de la organización de la regata. Una nueva prueba puntuable hoy aquí en aguas del río de la Ría Oria. Otra vez contrarreloj. ¿Qué te parece? Bueno, pues es lo que toca. Y habrá que afrontar lo que tenemos. El fin de semana que viene tenemos en Bilbao también contra el reloj. Pero bueno, ¿qué vamos a hacer? Es así lo que se ha hecho y habrá que sacarlo adelante. ¿Cómo ves a los chicos hoy? Bien, muy contento. Pues mucha suerte para Zierben. Zierben ari da bai, bere lana egiten. Hori aurretik, Oriok hasieratik hartu du errenta txanda honetan eta eusten ari da. Hor hasierakoa gobernatzen. Lehenbiziko luzean atera dizkio lau segundo Oriok Zierbenari. Eta gainerako ordula ordenean, abiadura berean datoz bitreneru hauek. Eta horrein azken txampan, Hemen ba, Iker Jimeno eta bere mutilak azken txampan. Hor da Zierbena. Sanpedro baino bea bai, nabarmen. Bai orain, 19 eta 50. 19 eta 50. Orain arteko erreferentziarik honen hausea. Eta orain, zubi peortatik pasatzea, Oriok arraularientzat, bai, keragarri, unkigarri izaten da. Toki gutxitan bezala, Poltsan eta ere bai entzuten da, baina hor, zubizulotik pasa, eta hemen molea gainera etortzera, eta horrunda ikeragarri entzuten da hortik gainera. Bildurtzekoa. Hor da basa Nikolas Ontzila. Jendetza gaur, hemen estropada jarraitzen. Erritmoa ere gora. Bizi datoz, azken 100 metrotan, hori jotarra. Hendik ere bai, Zierbena baino 3 bizkorrago dator. 43 da. Hobetuko dute hori, garbi. Hori horetzat, txandako eta momentuz estropadako denborarik onena. 19 eta 57. Gaur Kabori Oriok aurre hartuko dio, zelkapenean. Zierbenari eta Tirani ere, zuloa zabaldu. Astillero hori ere, haizu, 9 segundo markatzen dizkigu, GPS-ak, Kabori, oaini gehiago, 13. Eta gogoratu, hor da patroia, eta zigorra, behar baino lehenago utzi duelako, irteeran estatxa. Eta Astillerok iruditzen zait, ez, denborak eta erreparatuta, bigarren estropada erdia, ez du egin, lehenbizikoa bezinona, edo Oriorekin bezala Zierbenarekin, galtzen ari da, bigarren ziagogatik aurrera. Hor erlojupekoan, psikologikokiko gorra izaten da, Estropa erdira arte utzi eta gero segundu bat gehiago, 4, 5, 6, horri usteako gorra izaten da. Hemen daba Kabo. Txandako apalena. Zumaiarekin 59. Orantxe. 20 bat. Zigorrarekin Zumaiaren atzera. 20-11. Zumaiaren atzera joango da. 20 bat. 10-10. 20-11. Tiranen atzetik eta Zumaiaren atzetik izango da. Zelkapenean dantza pixkat izango da gau. San Pedroko 20-0, Kaboko 20 bat, orain 10-ekoa. Erantziko diote, eta bai. 20-11-0. Hori da, Kaborentzat, denbora, zigorra kontuan hartu. Estilere bukatzen, bentsa. Lehen azken txampa, 10-15 palako izaten zen, minutu eta gehiago darama, 40 palatik gora. Horda San Jose ontzia, Astillerok bukatu du, 19 eta 56, Zierbenaren atzetik eta San Pedroren aurretik. Beraz, behin-behineko zelkapenean, Oriok 19 eta 57, Zierbenak 3 gehiago, gero Astillero, San Pedro, Tiran, Zumaia,
Kabo 7, Portugalete 8. Iñaki Arostegi, Orio, arratsaldean berriz ere eta zorionak. Bai, eskerrik asko. Momentuz bai behintzat, esan behar du. Bai, hori da, estropa polita egin dugu, txanda mageneuz niko aurkari, Zierbena eta Astillero da Kabo bea, eta, usten dut lehenengo luzea oso ona egin deula, eta hor lortu dugu tarte txori irikitzea, eta hori mantentzen jakin dugu, estropa guztian. Sailkapenean gaur dantza desente ongo dela, ematen du, ezta? Bai, ointxe bertan egia esan ez dakit, nola dagoen sailkapena, Kabo ikusten dut 10 segunduko zigorra daukala, hor galduko ditu puntu baliotzu batzuk, baina, guk azken finean behiratu behar duguna da gure lanari, behiratu behar diogu, eta usten dut gaur lan hona egin degula, eta balio digun postu batzuk igotzeko sailkapenean. Ze giro polita ikusten ari garen hemen Orion, egia esan, trainerua pasatu denean, eta nesak ere pasatu denean, sekulako barruma. Bai, egia esan, gaina Ibaiaren bestalden gaudela, herria ikustea horrela beteta, molla guztia, jendia horrez jantzita, trainerukin bolkauta animatuz, oio ipurdia jartzen dira, ez? Eta egia esan Oriok herria beti erantzuten du, neozein estropada denean, eta gaur nola ez, herri guztia kalean dago. Zorionak eta bukatutakoan zoriona erabatekoa den. Ikusiko dugu, eskerrik asko. 19:47, Oriotarren erreferentzia hor da, iragarkien ostean, Ohorezko txandan, San Juan, Kaiku, Urdaibai eta Hondarribia. Agur bero bat berriro Euskal Telebistaren ikusentzule zareten guztioi. Hemen txegara Orion ikusi, haizearen aldaketa lehen egoa nagusitu da gehien bat lehenengo txandan eta 11ko abiadura, orain bat eta erdi gutxiago, eta mendebaldetik Ibon, eta orain Ohorezko txandan San Juan lehenengo, Sirtera puntuan prest, jarraian minutuko tartean Kaiku, Urdaibai eta Hondarribia izango ditugu lanean. Erne beraz Jaun Andreok, Oriotarrek etxekoek markatu dute orain arteko kronorik onera, 19 eta 47. Eta argi, patroiak irteran, gaur paliak zorrotzu dabiltza eta. Oli den gaztea, Erne, San Juan darren txopan, garbi eutxiz, agindu zehatza, abizua, oharraten jaso izango dute, jarriko nuke, lepo ez dakit, baina behatzen bat. Bi zigor, txanda bakoitzean bat. Begira, San Juan darra, 54 palan. San Juan 3. Gipuzkoako txapelketan eta zeruan, azken estropada San Miguel Ligan Zierbenan, Petronor bandera irabazi eta gero. Haundia egin zuten, bandera irabazi zuten, baina are garrantzitsuago, aurten San Juan badabil. Beste pausotxo bat ere mandu. Ohorezko txandan dira. Eta Joseba Fernandezek esan zuen, Ohorezko txandan sartu nahi dut ontzia. Hortxe da 2. zalkapenan, eta bandera bat etxean. Eta gaur, 3 aldaketa egin ditu, igandean bandera irabazi zuen treniruarekin alderatuta. Estriborrean, gerri-gerrian, Arkaitz Goni eta Kabi Bedia sartu ditu. Baborrean, Maztatoztan, Ibai Laboa eta gero patroi aldaketa. Unai Oliden. Hor da Kaiku. Hor da Bizkaitarra. Zurinaga, patroi laneta. Korta eta laka prestatzaile. Kortarekin ere hitz egin dugu, estropada aurretik eta zego zeluiz eta irabaztera torri gaitu. Zan digu, gaur, aldaketarik ez du egin, pasaren igandeko kuadrilarekin, konparazioa egin da, eta begira irtera, 55 pala. Horiek, harrapatzea ere, ez da bat ere erresa. Uste dut ez dugula ikusi aurten, treneru batek, estropa batetik bestea, errepikatzea 14koa. Plantilla mugatua du, baina hala ere datua da, aldaketarik eginez izana, ez da? Hori da. Eta joan zen urtean Kaiku bigarrena izan zen hemen, Hondarribik 19 eta 15 eta Kaikuk 19 eta 19. Oriore eta Urdaiberen aurretik. Azken urteko Kaiko ikusita bere ezaugarri modura esan daiteke, kontrarrelogista onak direla. Eta hor dira Bermeotarra. Begira, Gorka Aranberrek ere noiz askatu duen, Pada espada, broma gutxi. Bai, segurutik. Hor dira Bermeotarra. Eta hemen bai aldaketak. Salsamendik aldaketa batzuk egin ditu eta gizon aipagarri batzuk gaur ordezkoen tostan dira, Ibon. Hori da, Baborrean Iñaki Goikoetxea, Ibon Bazterretxea eta Miguel Ruiz hankeko lanetan jarri du, Rua bigarren tostara pasata, eta lehorrean Javi Polo, Banoren Beke,
eta, bueno, gero Ojeda ere Baborrera pasatu, eta gaurko 14koan, akaso nabarmena, Erlantzegia, bueno, gehiegitan ikusten ez dugun mutila, 3. tosta, estriborrean dela. Ez dakit debutaria den, baina estropa gehiegi, ez ditu egin. Diga. Erne. Olatu hartzen. Ondarribia prest da eta Erne Ondarribia. Bai! Seguru hauek ere. Segurutik. Laua lanean beraz. Ondarribia gainera, hemen barruan egindako markaren jabeare bada. 19 eta 15 joan zen urtean hobetutakoa. Orain arteko Itxaso Zabaleko marka, 2015koa, Castrorena da, 19 eta 30. Eta, bueno, Ondarribiaren inguruan, orain arte jokatutako bi erlojupekoak irabazi ditu, eta gaur ere, bueno, favoritotzat. Jarri beharko dugu, hori nahiko, bueno, aurkezpen gutun bada, eta gaur lau aldaketa egin ditu. Mikel Orbañanosek, estriborrean, kontrakean Bikendi Altza eta Gari Uranga, Bizarralde, 5. tostara eraman du. Baborrean, Manes Aldai eta Eka Itzaznar, arraunean dira, eta Iñaki González, 5. 6 ekarri espaldara, eta Urko Redondo, espaldatik, Barrankari lanetara, pasatu Orbañanosek. Niretzat gaur albistea etxe beste. Hori da. Claro, honek ere dugula eta hoixe da. Hori eta bestetik Garaia handiari gaur dosifikatu egin behar da. Oraindik iraila pentsan ondagoen eta bestetik Alex Udabe, azkeneko estropak ez ditula joatu, gerriko min bat arte. Bueno, eta Mikel Orbañanosen hitzak, hori jotarra bera jaiotzaz eta estropada atarian esandakoak oraintxe ikusita entzungo ditu. Bai, egile esan gaur estropada gogorra ez. Danok aurkari aldamenen deula jokatu nahiko genduke, egile esan estropadak launaka danok guztoko ditugu, erlojuz kontra baina bueno, gaur ere moldatu beharko dugu lan honetara eta ea dana ondo ateratzen den. Bai, egile esan, aurtengo helburua zen nesken treniro uretara botatzea eta iruditzen zait meritu handik egin deula danon artean hori lortzeko eta bintzat lortu dugu. Oan ja emaitzak, beste gauz bat izango ez, eta pixkanak ajumar dugu, pasientzi pixkat, eta seguru hola jarraitzen dugu, urte batzutara neskak ikusiko ditugula berriz goi mailan. Ondarribiak, emakumeak ere lanean eta lehen ontziko entrenatzaileak hori ere azpimarratu nahi izan du gaurko egunez, ea begira nondi doazen, erreferentzia hori. Hemen, Mikel Orbañanos, non saltzamendi, portako semeak, erki ezagutzen dute, baita Joseba Fernandezek ere, hemen zema pala, bote ditu, eta lehenbiziko referentzia eta Ondarribia aurretik segundu bat. Ea ba. Horain txekik. San Juanek 4:13 eta Kaikuk 4:30. Lehenbiziko eta bigarren txanda baino denbora kaskarragoak. Baina joan da etorri. Hori da. Joan da etorri. Hemen korronte indarra galtzen ari da, eta hori mesederako izaten da. Hala ere, diferentziak oso txikiak dira, Ondarribiak Urdaibeiri 1-2, Kaikuri 2, San Juani 3-4, hori adirazten digu GPS. Orain, Ondarribiak hori badu, normalean, lehenbiziko erreferentzietan, hor une batean, markatzen du, Sevillan ere gogoan dut Astileron, aurreneko referentzia bere alde markatu, hortxe, segundu bat, 2 segundukun Urdaiberikin, uneren batean tarte hori zabaldu, eta aresekin heldu. Horixe izan zen, gidoia Astileron gaur zortzi. 4:30, Bermeotar. Kaikuren denbora. Eta Ondarribia bizkorrago dator. Segundu pare bat azkarrago. Kaiku eta Urdaibai baino bizkorrago, eta San Juan 5 atzerago baita. Eta begira, Urdaibai, Kaiku, Txasadarraren erdira, beren erdira datoz, hauek. Bederatziak 10 gutxi inguruan, itxas gora, korronte aurra galtzen, eta zer erabaki duten, dagoen korronte apurrari aurre egin. Ondo aztertua izango dute, danak hemen orduak, zenbat, ez dakit, mordo bat zartutakoak, eta oso ondo ezagutzen dute hemengo estropa. Gero, elkarri zelatan ere bai, bat nondik doan, besteak aztertu egiten du, eta Ondarribia aurretik. 4:28.
txanda honetako ontzien artean, Hondarribiak 2 segundo, Urdaibai eta Kaikuri, eta 5 San Juani. Ea lan erditak, Orioko plazaren parean jarritako balitzan, nolako dantza egiten duen kronometro. Eta 2 segundo horiek, denboretan eta ez dira hainbeste, ez dira horren beste, baina patxara ematen du batez ere, aurretik doanari patxara ematen dio, egiten ari den lan horretan, jarraitzeko esateko, ondo egeitu, segi honetan. Maila honetan luze batean, 3 segundu horrein, Kaikuri eta Urdaibairi alde txoa. Guruzne Azpiroz, San Juan, arratsaldeon berriz ere. Ze posgarria dan, San Juan, horrezko txandan ikustea, ez da? Bai, guretzako oso polita. Aurreko aste bukaeran egia esan, batean bale, bestean kale. Eta, nik uste gaurkoan, auspotuta, horrezko txanda honetan, nahiko ondo. Hombre, estropa berez oso gogorra izaten da, eta egia lehenengo luzea bakarrik egin dutela, ikusiko dugu, buelta ematen dioten. Baldintzak, lehenengo txandatik alderatuta, askoz hobeak direla ematen du, ez? Bai, berez ala izaten da, ez? Baina ez dakita ikusi beharko dugu gero emaitzak nolakoa diren. Sorterik onena, eskerrik asko. Mila esker. Eta hor, San Juango treneruak, zerbait badarama. Bai, ez kateatzeko. Ziabogan arrauna, baborrera ez pasatzeko, baliza tartean ez hartzeko, tope bat jarri diote. Dena zaindu behar da, Baspare. Bueno, Hondarribi tartea zabaltzen. Hondarribi Bermeori 4, Kaikuri ere 4, San Juani 7. Hori abantalla da, erlojupeko batean. Hemen bi ontzi berdeak, bagoaz arraunariekin. Eta San Juan badator. Lan erditan Oriok 9 eta 45 markatu du. Eta hortik bera, sartu nahian San Juan darra. Ziztiega prest. Txortze biliko dira, balantza gaur ere San Juan darrek. 9 eta 47, bi gehiago. Pasa den astean ere bai. Pasa den astean, astilen honen, aurreko akarra hona sartu, eta barruko ziagoan balantza egin zuten. Eta Hondarribia tartea handitzen. 3 dio eta benetan orain 4 dira. 4 ere badira. Kaikuri ere 4, San Juani 8. Badator Kaiku. Zubi azpitik pasa eta hemen dira. Hortak prestatutako mutilak. Lasai eta posi David Jose Luis. Gaur Austin Mujikari horru eginda ala etorri da bera gurtzera. Hori da. Eta hor, Paul Galdizek ere, egin du, hor galaktiko artean, egin du, demora. Eta aurrekoak ere, Josu Larruzkaen. Hor, Asier Zurinaga entzun dugu Josu esan ez, iaz... 9 eta 42. Zierbenan aritako gizona. Oriorena 3 segundutan hobetu dute. San Juanena 5 segundutan. Badabil, ezkaitarra ontzia badabil. Hogeita hemeretzi palan, orain dikan ere, horrek asko esan nahi du. Normalean erlojupekoan, da irekita 37, 38, 39, horrek esan nahi du, gaur estutzen ari dela, gogotik. Eta hemen dira Bermeotarra. Zulaika veteranoa. Hor baborrean dantzan azkarateari gara ikusten. Aurrekalari lanetan ikusi dugu, 3. tostan ere bai, eta gaur bostetik Hondarrutarra. Zulaikari oiu. Segitzeko. Urdaibai Kaikuren denboratan dator. Hobetzen, Hobetzen orain segundu bat. 9 eta 41. Orain arteko denborarik onena Bermeotarrena, baina Hondarribia falta da, eta Hondarribia GPS-ak markatzen diguna jarraituz, Urdaibai baino 4 bizkorrago da. Eta korronteak indarra galtzen duen bezala, hemen, barruko ziabo gau, errezago edo ez da inkomprometitu. Ikusi dugu Portugize pasazarion korronteak gehiago tiratzen zuen, orain estuago Josebak eta, Joseba Munarrizek eta, estuago trabesago sartu dute trenerua. Hemen dira. Haiekin egingo dugu maniobra. Pulsa! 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 Pulsa, vamos, Emi! Pulso!
Sartu. Horrentxe. 9 eta 37. Kronorikoonena lan erditan, Hondarribia. Baborrak eratu ere egin gabe atera. Castrillon eta Puertas eta Baliza libratu eta arraunean hasi dira. Diferentzia gora doa. 5 segundu. Urdaibai eta Kaikuri maniobra ostea. San Juani 11. Biazpitik orain. Hondarribia. Iruditan ikusten dugun, zagartazuk ere egin dut, tartea, hor, pasaren urtean, sortzaldeirekin aritu zen. Aprovecha! Golpe bat! Seguidu askatzeak eta! Korrienten alde! Golpe bat zeakaba! Amarreko bat! Amarreko askatuz. GPS-ak zer egiten duen, amarrekoarekin. Zeian dago. Zeira Kaiku eta Urdaibai, 12 San Juan. Lan erditako zailkapenean Hondarribia buruan. Pedro Mari, Abando Kaiku, Arratsaldeon. Arratsaldeon. Gustora, gaurko estropadarekin. Bai, bueno, ikusten da Hondarribi hasikeratik atera da hor oso fuerte, eta hor borrokat gabiz Bermeo Tarregaz. Eta, bueno, importantea da, bueno, segundotan, hor lau bost segundotan horren mantentzea, ez da, postua oso ona da, baina bai segundotan bere bai mantentzen bagara. Gustora, denboraldi hasierarekin? Bai, gustora, bueno, pasan zapatu damekan oso ondo bili ginen, eta gaur ikusten da, markatzen dugula denpora bere hortxe lau bost segundo Hondarribien momentuz, eta hori da importantena, lehenengo lauren artean mantentzea eta segundo mantentzea. Arraunlaria izandakoa zara, estropada eremu hau ze iruditzen zaizu? Bueno, hemen, Ibai bakigu, lastima da behin kanpoko aldean itxasoan ez joakatu, ez da, horrema dituzte obra dela eta espero dugu datorren urterako ja estropada behar dugula itxasoan estropadak eta hau importantena da. Sorterik onena Kaikurentza. Bale, eskerrik. Hor daba, Abando jaunaren iritzia eta bien bitartean San Juanek 14 eta 41 Zumaiaren denbora. Eta beste datoa lan erditan eta hau datu oso garrantzitsua da. Hori jo laugarren, 9 eta 45 San Juanek 9 eta 47, gaur lau honenek noski hori jo tarrentzat hor sartzea garrantzitsua bihar Donostian. Horrezko txandan izateko, Ibor. Hori da, zelkapenari begira, batetik, eta biharko horrezko txandarako ere bai. Eta Kaiku Urdaibai aurretik. Hondarribia tartea handitzen, hortxe dira, parean, 6-6 segundora. Ziagoa, ezkaitarrak. Kaiku, begira Baborrak abante. Harrigarria da, patroiek askotan, trainerua trabestu aurretik ere, Baborrei geratu aurretik, azkarra ezteko abizio nola ematen dira. Hirugarren Ziabogako denbora. Oriok 14-22, San Pedro 14-22, Kaiku 14 eta 22. Baina Kaiku kondo bidean orain hori bai. Hor kontua da, San Juanek 14-41, Oriok 14-22, 9 segundu, jateko gauza izango alda San Juan hori pandentza honak aprobetxatuz. Hor zalantza. Asko txori ditzen zain nahi, luze bakar baterako. Eta lehen esan dugu, Portugalete etorri dela entrenamentuko erritmoan, eta oraintxe epaimaitik mezua. Behar bezala, leian ez jarduteagatik, deskalifikatuta. Zentsa. Ba, beste puntu bat, Filipinetara. Bai. Beste puntu bat, Filipinetara. Seguna porturena. Bueno, Bermeo tarrentza, 14 eta 34. Kaiku baino 2 segundunak ezago. Abizu askar, eta 34. Kaiku Urdaibai, oso puntu garrantzitsua Bermeo tarrentza. Hondarribia aurretik bada eta bandera eramaten badu. Orain artean 3 estropadetan bigarrenak izan dira eta gaur 3. bukatzea kalte handia haientzat. Que nadie vaya el que abogachille. Vamos, Jorge. Hor da Hondarribia. Horko redondori abizua. Garbi entzuten dugu Amunarrez. Zorionez.
Bazen, baborrei azteko lehen balean. Eta 28. Estropada egiten ari dira gaur ere, galanta. Josebak badu, beste, mania edo ditura ziago garatik ateratzakoan, bi kolpe beti, Bi kolpe, mutilak animatzeko. Kaikuk, maniobra ostean, postera, Bai, hirugarren luzean, segundu bat edo beste rekuperatu dio. Lau segundu Kaikuk, 4 bai! Batzen Irua! Zata, kabak! Kaiku Urdaibainen aurretik, hori da albistea. Luzei! Kontua da, Hondarribiak, Sevilla bezala ez diren une batean, estropada hautsi ez dugu esango, 5 eta 6 segundu direlako, baina hor lortzen du abantalia, eta gero hautsi egiten dio. Eta gero beste ezaugarria, igotzerakoan, badirudi beste baino, kambio gehiago duela. Amarreko bat! Hoxe bera mezu orain, irabazten badugu kolpea Urdaibairi. Horrela dira gauzak, momentu honetan Hondarribik Kaikuri 6, Urdaibairi 7, San Juania 7. Asier Beitia Urdaibai, arratsaldeon. Arratsaldeon. Utxe bertan entzun dugu Joseba Munarriz, gaur irabazten badugu kolpe handia Urdaibairi. Bueno, ez pentsa, gaurko erlojo kontrako estropada pentsaileke Hondarribia apurtzu bete hobetotxu hau da biela. Bueno, ikusko da zelan amaitzuten du nago azkaneko luzie. Azkenengo luzia da, une honetan 3. denborarik onena markatzen ari zarete. Kaikuk ere aurrea hartuta, hori ere kolpea litzateke. Bueno, aleginen gu puntotxu bete albadun galdu. Hombre, puntotxu bi gaurko egunerak igual larregi izango da, porque uste du, puntotxu bete albadun salba. Puntuetan berdinduta iritsi zarete Hondarribiarekin gaurko estropadara, baina banderaren faltaz. Bai, bizarko ilusinu dako, bizar itxosuen, albadunein lortu lehenengoko ikurrine. Sortarik onena. Ba, eskerrik asko. Hemen dator San Juan. San Juan darrek azken txampa, hemen. Azken 80 metrotan, erreka trainerua. 19 eta 47 hori jok, ez dirudi, Gora joango dira. Horrokeriari gabe, baina atzera. 19 eta 49 San Juanek. Ea ba, Kaiku Bermeoren aurretik. Eta Gorka Aranberri, eta Gorka Aranberri, remontatu behar dugu eginez. Claro, Kaikuri nahi dio, Urdaibaik segundo hori gan. Egin ala guztietan. Azken txampan Kaiku. Kaiku estropada egiten ari da. Abek estropada guztia 38 palatik gure egin dute, Mikel. Izi eta ondo. Egira kronoa, Ubetu eta nola. Erio batean. Hala, geixa hori izango dira. Bai, baina, zerbait ezan behar animatzeko, bai! 19 eta 34. Txaloka hasia Zurinaga, bere mutilek. Ojeda, últimas paradas, 30. Kaiku aurretik da. 3 segundu bizkorrago Urdaibairekin konparatuta. Eta Hondarribiarentzat okerrik ez bada azken metro hauetan, bandera ara da, Hondarribia bidea. Igaz bezala. Abisua hogeikoa Mikel Azkarateri. Gorka Aranberri. Eunenekotan direla Kaikuekin, baina hori izta horrela. Traineru badago. Kaikuk 19 eta 34. Mikel, noiztik ari den, Gorka Aranberri eskatzen. 2 minutuan mutilei astinduta Badaki. Eskatu beharrean dago. Erio batean. Azken txampa luzerdian hasi dute. Eta mala orain, Kaikuren atzetik. 19 eta 37. 3. tokira gaurko honetan. Bai. Hondarribia aurretik. Hondarribia nagusi. Kaikuri 4, Kaikuri 5. Erritmo altxatuta, Nadarmen. Erritmo altxatuta Hondarribia, Barrogei palanauek ere. Eta bigarren erdian, Kaiku, bigarren estropa erdia, Hondarribiaren abiaduran egin. Hondarribia jaun Andreo. Orio, nagusi. Orioko 26. estropada ditugu. Orio kanpina bandera. Eraman nahi dute iaz bezala etxera. Hor da Hondarribia.
19:34 Kaikuk eta bai Hondarribiak 19:30. Zorionak Hondarribiari, begira mutilen poza. Erlojupean fin serio lanean. Irutik iru, erlojupekoan. Tamaina hartua daukate. Gaur ere lehenbiziko referentziak euren aldekoak izan dira. Segundu bat bi, gero une batean zabaltzen dute, eta azken luzean beste nabiaduran etorri dira. Baina aldez aurretik etxeko lanak eginda. Hor Mikel Orbañenoz ere. Gutxi dugu, ea bandera ematen duten gaur egun albistegiaren ordua, 8:30, eta Erne Hondarribiarentzat 19:30 hirugarren garaipena. Lau bandera jokatu eta 3 irabazi aurtengo ligan. 19:30 eta 26. Kaiku Laura, Urdaibai 7, laugarren Orio 17, Ogorezko txanda meraz bihar hori jo. San Juan Zierbena, Astillero San Pedro, Tiran Zumaia, Kabo eta Portugalete kaleratu egin dute aurrera Hondarribiarekin. Francis González Etxabarri, zorionak. Eskerrik asko. Beno, 3 erlojupekoaz ari naiz, neurri hartuta, Bai, badirudi baietz, demoraldi hasiera honetan 4 estropadatik 3 eta 3ak erlojuz kontra, badirudi oso ondo moldatzen garela disiplina honetan. 30 punturekin berdinduta iritsi zarete Urdaibairekin, banderek erabakitze dute lidertza, eta gaur berdintasun hori hausteko eguna zen. Bai, hori da ez, bandera berri bat, eta gainera tartean Kaiku sartu da, beraz 2 puntuko aldea kentzen diogu, poz bikoitza guretzat. Eta zenolako gauza gertatu diren gaurko estropada honetan, denetik zigorrak. Bai, egia esan ikusi dugu, irteran bi taldek akatsa egin dutela, eta gero Ziabogan ere ikusi ditugu, erritmo faltan ere, nahiko estropada berezia izan da, baina gu guriari eutxi behar dugu, gure lan egin, eta ikusten dugu bikaingoa zela. Eta garaipen honek gainera indarra emango du biharkoari begira. Bai, noski gu beti aste bukaeran pentsatzen dugu, 2 estropada garrantzitsu jokatzen dira, eta guk taldeak horretarako prestatzen ditugu, 2 estropadatan maila altua emateko, eta uste du lortuko dugula. Sorterik onena bihar ere, Francis, zorionak eta eskerrik asko. Bale, eskerrik asko zuei. Hor ikusi duzue beraz, zailkapen nagusia orain, Francis González Etxabarriren azalpenen ostean, Hondarribiak 45 eta 3 garaipen, Urdaibaik 43, Kaikuk 40, San Juanek 31, eta banderak, Hondarribiak 3, San Juanek 1. Gero Orio, Astillero, Zierbena, Kabo, Ernebek aldean, Tiranek 21, San Pedrorentzat gaurko 8. postua oso bikaina izan da, 13 puntu ditu orain, koska ederra, Portugaleterentzat eguna madarikatua, punturi bildu gabe, 8 eta Zumaiak 4 puntuko zuloarekin ekin dio gaurkoari, eta orain puntu bakar batera du Portugalete, Ibon. Zumaia gaur arrantza bikaina egin du, San Pedro ere bai, eta, bestetik nabarmenduko nuke, pixkat gaurko titularra edo Hondarribiak, 3. erlojupekoa, irabazi egin duela. Patroien zelkapenan, begira osa, 6 puntu, Zumaiaren patroiarentzat, Endika Perezek 3, Alfonso Diazek 2, Karpinterok ere 2, Gorka Aranberrik 2, batekin Mendizabal eta Alvarez. Eta 4 minutu ditugu, ea bandera emate hori ikusten dugun, eta bestela albistegi garaian izan beharko litzateke, zalantzari gabe eskainiko dizuegu hori, baina gaur erlojupeko estropada eta hemengo urbaldintzak eta pixkat orekatu nahian estropada, berandu hasi gara 6:30, eta horrelaxe dira kontua, Jaun Andreok. Hondarribia nagusi, erlojupekoan ez dute aurkaririk, hori denboraldia, lortuko ote dute. Bilbon, astebete barruan ere garaipena, Hondarribiarrek, Ibon? Lehenago biharko estropada daukate, uraren nahiko dute, lerrokatuta eta txandan, eta Hondarribia berriz ere garaile, baina Kaiku 4 segundora, eta bigarren estropada erdia, Bizkaitarra, Hondarribiaren abiadura berean ibili da. Urdaibai ere, gainean, aldaketak eginda, eta hortxe da, eta iruditzen zait hemen itxasoko estropak azten direnean, Laura lerrokatuta azten direnean gauza oso politak ikusiko ditugula. Bestetik, bigarren larun batez, edo Orio ere, Ogorezko txandan izango da, iruditzen zait gaur herriko treniruak estropada serioa egin duela, ez zait iruditzen, Hondarribia, Kaiku eta Urdaibairen mailan dagoenik, baina hor Oriorentzat ere, Ogorezko txandan egote hori garrantzitsua.
azken luzean demorarik onena Kaikurena izan da, hor datua. Datu, bueno, adierazgarria. Pasaden astean ere izan genuen, pasaden astean ere izan genuen, kortak lortu dela, kortak edo Kaikuk lortu dela, iaz lortu etzuena, alegia, Kaiku martxan jartzea, urte osoa pasa genuen esan ez, kuadrilla hona zaukak eta, bueno, arrankatuko dik, eta azkenean ez, azkeneko estropa bakarrik aurten, treniri hori badabil, Urdaibai ere badabil, eta Hondarribia gaina ez, Hondarribiak oso neurtua dauka, erlojupeko kontu hau, baina estropada iruditzen zoragarria ikusiko ditugu. Patroien zelkapenean osa goian, gaur ere 3 puntu bildu ditu eta zelkapenean 6 ditu, honek ere emango dio, indarra Telmo deun ontziari. Zalantzari gabe. Eta Zumaiarrentzat egun oso ona gaurkoa, Jaun Andreok. Bueno, Ibon, agur esateko ordua badugu, Hondarribiarrak hurbilduko dira, banderaren bila, eta gaur egun albistegiare gainean dugu, minututxo bat agur esateko, Donostian izango gara bihar Jaun Andreok Eusko Label bandera emakumeetan San Juanek lortu du gaur hemen garaipena hori jon eta gizonezkoetan Hondarribiak Sara Gandara emozioz beteriko eguna gaurko ere. Bai, egia esan armaia honetan denetik ikusi dugu, poza Hondarribiak irabazi duelako eta etxipena Portugaletek lortutako gaurko emaitza tarteko edo kabo jasotako zigorra tarteko. Neskak ere bihar ikusgai, beraz emozioa erabatekoa izango da eta gonbita 12etan gurekin bat egiteko gonbita Mikel luzatu nahi diegu ikusentzulei. Ederki eskerrik asko Sara, Ibon bagoaz, Hondarribia zaleok, albistegian izango duzue, Talneioa, Patroia, Joseba Munarriz, bandera astintzen. Bagoaz, bihar Itxaso Zabalera, Donostiara, kontxara. Gaur gozatu dugu eta bihar ere gozatuko dugu. Eskerrik asko, agur.